Ongi etorriak Artiumera, Arte Garaikidearen Euskal Zentro Museo honetara, merezi du bisitatzea, gomendatzen dizuet. Hain zuzen ere, ongi etorriak eta ahoskera zer, jardunaldira hurbildu zareten guztioi. Araba, Euskaraz bidea egiten lelopean, antolatu ziren jardunaldiak 2017ko azaroan. Eta urtebete pasatuta esan dezakegu, orduko hartan etorkizun baten iragarpena bailitzan, esandakoa betetzen ari dela. Orduan, gaur bezala, hizlari zein publiko artean ugari zarete hurbildutakoak. Gaur ere, orduan bezalatsu, gai mamitsu eta jorratu beharreko baten inguruan arituko gara erpin askotatik fokoa jarriz. Duela gutxi zabaldu dugu Arabako Euskararen ulermenaren mapa. Eta mapa honek dio, 5 urtetik gorako arabarren 48,2 gai dela Euskaraz ulertzeko. Eta 35 urtez azpiko arabarren 69,89 Euskaraz ulertzen duela. Beraz, Araban ere bidean aurrera goaz, eta ulermenetik erabilerara urratsak ematen jarraitu nahi dugu. Erabilerari dagokion ezinbesteko osagaia da gaur jorratu nahi duguna, ahoskera hain zuzen. Ezinbestekoa dugu Euskararen herrietan, noski, baina Araban ezinbestekoagoa izan ere, Euskara etxetik transmititzen dugunok 7% inguru bagara ere, bertan bizigarenok hiztun eredu ugari ditugu. Esan genezake, ia gehienak Euskara familiatik kanpo ikasitakoak direla edo garela, hau da, euskaltegietan jasotako ahoskera eredu ezberdinekin. Edo eskoletan irakasle aritu diren irakasleen ahoskera eta euskalki ezberdinduekin. Edota, ikusentzunezko edabideetatik gure belarrietara hurbiltzen diren doinuekin. Denak ederrak, denak eredu. Baina Euskararen ahoskeraren inguruan ere, bada zer esan, bada zer batu, bada zer ikasi eta zer irakatsi. Eta hori da gaur proposatzen zaiguna, neurri handi batean, hizlari etorri zaizkigun adituei esker. Garrantzitsua da gaur hemen jasoko ditugun iradokizunak, aholkuak, neurriak edota arauak dagokienengana iristea. Hain zuzen, eragiteko gaitasuna eta ardura izango dutenengana iristea. Eta ez geratzea 4 horma hauen artean. Izan eskola, izan euskaltegi, edabideak edo ikusentzunezkoak. Gure aldetik, nola ez, herri erakundea garen aldetik, konpromisoa hartzen dugu gaurko jardunaldi honetan esandakoak zabalduko ditugula. Arabako behar diren erakunde eta arduradunengana bakoitzak dezakeenetik bere ekarpena ere egin dezan. Asko daukagu oraindik egiteko. Etenik izango ez duen egitekoa daukagu. Euskara eta gaztelania ez daudelako egoera berean bizigaren tokian. Baina garbi daukagu Euskararen lurraldea Euskal Herria dela eta gu baino ez gaituela Euskara izan dadin. Arabar hiztun guztiei dugun eta duten ahoskera dutela, Euskara ez bizitzeko aukerak bermatzea eta eskaintzea zor diegu, eta hemen gaudenok horren lekuko gara. Tresna egokiak ere eskaintzea dagokigu, hiztun oso eta kalitatezko ahoskera eta erabilera egin dezaten. Amaitzeko eskerrak eman Euskaltzaindiari jardunaldi hauek antolatzeagatik, Gasteizen eta Araba jomuga eta helburu jartzeagatik. Eguneroko etengabeko joan etorrian ibili beharrean, elkarrekin egoteko aukera eta giro goxo batean denen berri izateko aukera eskaintzeagatik. Bidean oraindik ere zer ikasi badugula gogoratzeko.
Hausnarketa egitea eta iritziak elkar trukatzea ezinbestekoa baita hobekuntza lor dezagun. Eskerrik asko guztiei.